batean egunero gurutzatzen gara kalean ezagutzen ez dugun jendearekin eta harresiak jartzen ditugu, ez? Ba, ez gara zabaltzen, ez dugu beraiekin hitz egiten eta bueno, ikusezinak zaizkigu eta gora ikusezinak gara beraientzat. Beraz, bueno, ba, gure herriak kulturaz, hizkuntzez, gastronomiaz eta bueno, aberastasunez beteta daude eta horiek ezagutzeko zer hobea ba, aldamineko familiarekin ba, baskari bat konpartitzea baino beraien etxera sartzea edo beraiek zurera gonbidatzea. Ez beraz, bueno, ekimen ezin aberatsagoa da eta bueno, elkar ezagutzeko ba, ezin hobea.